Familian eratu zen Beasaingo Kea taldea 2006 urtean. Inigo Gotzon eta Xabi Mujika anaiek etxean bertan hasi zuten abentura. Ordutik 3 disko aurkeztu dituzte. Iaz plazaratu zuten Kamera 3 hirugarrena. Popa oinarri dute, baina rock, noise eta bestelako eraginak estimatzen dituzte. Hiriak, underground bizitza eta beste dituzte hizpide. Zuekin, Kea. Eskerrik asko.
abestia metilparaben. Lengoko zubia underground kale bat nere leiotik ikusita underground zabaia, underground itzala, underground jendea filtratutako argia underground ordua ametsa denbora underground isiltasuna da dena Zure
Eskerrik asko. Markatutako bide bat begirada hori zirkulutan moitzea ezaguna jentzat hori ni naiz nere modua hori ni naiz nere zikloa zu ematen duen eskua zu ematen duten eskua zu ematen duten eskua ez dugu geroan sinisten ez dugu geroan sinisten Markatutako bide bat begirada hori zirkulutan moitzea ezaguna jentzat hori ni naiz nere modua hori ni naiz nere zikloa zu ematen duen eskua zu ematen duten eskua zu ematen duten eskua Bueno, horrengo abestia, ametsetaz abestia da. Beti hile hartzei guzen abesti hori da, Hau ez grabo, Eta, bueno, bazoi eskaintza izugu. Hemengok, txekok, danai. Lehenengo abesti izan zen hola pixkat sonatu ziguna, eta gaur hemen zoi eskin nahi zuegu. Leku berezi da baita, eta eskerrik asko etortzeagatik. Bada zerbait
entzuten da, ikusten da. Know anything bada zerbait. Entzuten da, entzungo alda. Eskerrik asko. Beltzez jantzita zaude, gauez behidatzen herriak kanpo.
Horrego abestia Lerro Gorriak. Denbora beldurretan ez bete zaborrez utxunean. Eskerrik asko. Bideak.
puntu bat itxaso putzu batek aurkituko zara, aurkituko gara. Noiz baite Eskerrik asko. Eduki beldurrik ez kezkatu hortan berdin dio ezagutzen gera
esan ez